Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri gaurko programara. Gaurko hontan artearen ibilbideak Bertizera ekarri gaitu. Izan ere hemen ere badago artearen erakusketa bat eta ez genuen galdu nahi. Beraz etorri gurekin eta ea zerk erakusten digun Bertizek.
Dagoeneko bukatu dugu Bertizetik egindako artearen bidaia, aski ongi pasa dugu, gozatu egin dugu, eta badakizue zuek ere hurbilean eta ondotik ikusi nahi baduzue, Bertizera hurbiltzea bertzerik ez zaizue falta. Eta hurbilduko ez zaretenei eta zaretenei ere, mila esker gaurko programa ikusteagatik eta nahi duzuen arte.